Ignacio Espasio eta beste gauza bat, zenen Elisi izan oso, konfirmau, orduen, 8 urtea, zer ez da ginezelan konfirmazio izate zen. Da konfirmazio izate zen nien, edute zen txartu, papeltxo bat, noberen izienagaz, zerari moteko. Laguntzaile hote zen da, obispoa egizta. Laguntzaile esan, el famoso Don Felipe Alberdi. El verdugo esaten zen, akabezoi. Da, bueno, nani jo eta garrak eta, ez. Ik Iñaki ipinbiok, Iñaki azaiten ezozten. Iñaki zara eta Iñaki. Da, bueno, Iñaki ipinbiok garrak jonetzen, zeraren tipu esan, da, jonetzen da emonotzen, da, bilakara bat eustan, da uizpuri, Ignacio! Da, bueno, nani gizaten dugu, baritzen niko firma hori nobintzen, ez du nizazten, da holako gozan. Baina holako izeko hori izena. Da, gero, klaro, negoli daro, gero soldatza, eta dani, bertera. Da, gero etorri zen nien hemen izenak aldatzeko, edo dia, por bat edales txiket aldatu zinien da zera, makarbia, esotezale, juzgautik eta zer. Nik ez naban ezerri, hartu, dia derudo bizinetzen, hartu trena, jonetzen berrizera, jonetzen erdaletxera, da, hola, egunon, zu, Mercedes emango estazu partido bat ezera, karneta inmediatata. Bai, itxika probat, hartu nagoen, da Iñaki, horretxateri eta jonetzen bilbora, polizidera, hartu, karneta, Iñaki, egiten, jazta, sin más. Zu beti zara Iñaki etzeko entzat eta... Da, nentzat, da lagun entzako bai. Da niri Ignacio dituzti kalin nik ebeitu enotzen, egin. Ignacio eta nik mi errera, Iñaki, hori da, hori nola.